Euskal Herrian 20. mendeko intelektualik osoenetarikoa. Hizkuntzalaria, idazlea, politikan engaiatua eta beti Avant la Page, aitzindari, zirikatzaile, kritiko, deseroso. Pianoa jotzen goxatu izan da gizona bizilekutzat eduki dituen 11 etxetan. Beste horren beste paisaia dastatu ditu 16 urteko erbestealdian eta bidaietan. Gaur beretoki kutxunera garamatza, nera bezala deskubritu zuen Donostiako paradisura. Itxas beherakoan Arbizketako arraldea agerian azaltzen delarik, oain bezala, eta Santa Clara uharteak bere uhartetasuna, bere izana bera, bere birkinatasuna nolabait galtzen bide duelarik, kresal eta aloka usainez gainezka bazterrak, arroipeko bazterrak, eta uarterantza mazelako xaletak begira, eta ospeletik deiadar itxilian aize horrazia, arrapiztu egiten da eskualdeko xerma harrigarria. Igerian, pirautxoz, txalupan, 3.000 aldiz izango mentzen txilardegi Santa Claran. Hortaz, izen propioz beteta dago beretzat uartea eta haren ingurua. Toki izenak, Arribizketa, Iturri Zaharra, Martiniko Zulo, Arroka Hundi, eta jende izenak. Luis Fernández Mata eta Nerea Bazo adibidez tabernariak. Txilar artean, iparraldeari aurpegia ematen dion itxas labarraren gaineko txokora heldu gara. Txokoa oso ona da, ba, inzuzen ere bidea hor dago, hemendik ez da inor pasatzen, eta hemen beti egoten dira antxetak, eta hemen oso atsegina da, ba, bazkatzeko eta gero losuzte egiteko bertan ebai askotan indet, eta bueno. Uartea lantoki ere izan du Txilardegik, soziolinguistika matematikoaren zenbait atal hemen idatzi zituen, eta literaturan ere utzi dio arrastoa Irlak. Zehazki, orain itxita dagoen eta laster botako duten Goiko taberna honetako Mahats Parrak. Putzu idatzi nunean gauz asko hemen ebai, horretik daukat nik hau putzu eta parra eta horretik dago lotuta, ez da? Hemengo matxondo hau, ez da, oso netzako, bueno, badu sentidu konotazio bat nire bizian, besteik ez da. Santa Clararen historiak badu bere alde iluna. Garai batzuetan presoak ona bidaltzen zituzten, eta berdin izurriteetan gaixoak, kuarentena pasatzera. Lurreko lauki zuzen hoietan Lazaretoko hormen arrastoak. Txilardegik aztarnak irakurri egiten ditu nolabait. Lubiziak estali zuen eskailera, haren gainaldean dagoen arbola ipurdia. Hortaz, uarteari izena eman zion ermitaren sarrera eta orubea. Hemen ikusten da hemendik ere oru hau, ba guztiz laua, osea hemen ikusten da zegati dago garbi, ez dago arbolak berak ere edo hemen dauden esiak eta dena inguruan daude. Baina ustez ezin garbiago dago hemen egon zala dut gabe Santa Clara ermita. Noski, bost mendez, 1750-etik, ba, angloportuguesak 1813-an liberatu omen dintuzten hartaino. 1713-ko plano batik gaur egungoa gainezarri eta horrela kokatu ahal izan zuen Txilardegik ermita. Emozio izugarriz dio egin zuen aurkikuntza. Izan ere, oroimen lauso bat besterik etzegoen Asisko Frantziskoren eraginez altxatako ermitaz. Bueno, hau da hemengo jefe faktikoa, eh? Robinsonen pare beste izen propio bat, Juan Mari García Etxeberria, uarteko adiskiden elkarteko kidea, Santa Clarara ia egunero joaten den hoietakoa. Da gaina beti ordu patatzen zaizu. Azkeneko txaluparra patzeko beti korrika. Izen propioak iraganean ere bilatu ditu Txilardegik, adibidez Faroko azken dorreroa. Jose Manuel Andoin 1944an etorri omen zen ona bere amarekin. Itxas argi hau automatizatu zutenean, igeldora joan ziren. 1964an, ama hil eta justu 6 hilabetera, dorreroak, tiratzaile ona bera, bere buruaz beste egin zuen eskopetaz. Eta hori, psikologia aldetik benetan oso adierazgarria da, ezta? Personak nola funtzionatzen du, nola ibiltzen geran, ezta? Hemen, bizira gogor hortan eutsi zion. Eta gero, bizira leundu zitzaionean, bintzat kanpotik ikusita, orduantxe nabaitu zuen gizapatuaren absurdua edo alako kezka existenzialista edo sortuko zitzaion ez dakit hori. Badator Angel Isturitz portura itzuliko gaituen txaluparekin.
Txillardegiren paradisua uartea izateak merezi du azken esplikazio bat. Uarte bat berez da mikrokosmos txiki bat, isolatua dago, inguruan dauka, mintzat, kaso askotan itsasoa, nolabait infinitua, orduan finitotasuna eta uartea eta gero itsasoa, ba, infinitua izatea, takit, bai, izanik, oso ondo, oso simbolismo sakona izatea, eta orduan, bai, nik uste, bai, ez posible dela, dudek gara.